eta naturan jolaseaneko kidienaz. Naturan jolasean 2016an sortu zen, 2015an Txatxilipurdi elkarteak berdean ezi izeneko lan ildoa zabaldu zagoelako berramestenen baitan. Duran 2016an haur eta familia ezberdinekin batu ginen, asanblada sortu zen, eta talde horretatik urtez urte joan gara naturan jolasteko aitzakiak bilatuz. Urte batzuetan sormenari emondotzagu garrantzia, beste batzuetan abenturari, beste batzuetan haur txikien beharrei, beste batzuetan nagusiagoen beharrei, eta horrela urtez urte egitasmoak forma eta aldaera ezberdinak hartu ditu. Naturan jolasean, naturara hurbiltzeko aitzakiak sortzen dituen egitasmoa da. Arrasateko haur eta familiei dago zuzenduta. Naturan jolaseanek beste hainbat partaide ere baditu Txatxilipurdi elkarteaz haratago. Gaztetxeko guraso eta haur asanblada, Besaiden mendizale elkartea, Udalako natura eskola, eta lehintze eskola kirolak beste hainbaten artean. Aukeratu tarramatxo hau, Monterronera etorri garelako bideo txikia hau grabatzera, eta azkenean Monterron badalako naturan jolaseaneko isla eta eszenatoki printzipal, eta asko pentsau barik lurrian zauen podako arrama ez, naturaren parte dan hau erabili dut. Animatzen zaitxugu naturan jolaseanera etortzera eta bertako zerokixetan parte hartzera.